Ondo Gorka, atzerapenarekin baina hitz egingo dugu. Esan duzun bezala, bai, Xabier Gaiastegi teknikaria eta biok hurbildu gara gure unitate mobilarekin, Euskadi Irratiko unitate mobilarekin, Azpeitira. Gautenak, Gipuzkoako Autismo Elkarteak, autismoaren espektroko nahasmena duten pertsonentzako zentroa zabaldu berri baitu hemen. Urola Erdiko lehen zentroa da hau, eta ekainako 21 ireki zituen aldiz ateak. Hilabete dagoeneko pasata, zentroa bertatik bertara ezagutzera etortzea erabaki dugu. Loiolako Inazio hiribidean gaude, zehazki, eta ez dizut gezurrik esango Gorka, eskuzabalik hartu gaituzte, eta oso konpainia nagoela on. Zentro berri honen inguruan, gehiago jakiteko, gonbidatu oso bereziak ditugu hemen Maiaren bueltan. Maria Esteban da nire Igor, ona etortzen den erabiltzailearen arreba da bera. Maria, egunon. Kaixo, egunon. Aintzane Diaz ere gurekin da, Gautenako hezitzailea da bera, Aintzane, egunon. Kaixo, egunon. Eta Iker eta Sebas ere, ditugu begira, biak, erabiltzaileak dira beraiek. Egunon, Iker. Egunon. Eta egunon, Sebas. Eta, pixka bat hasteko, Aintzane, zurekin hasiko naiz, etxebizitza berriak direla aipatu dugu. Nola daude antolatuta etxebizitza hauek? Zerbitzu berri hontan ditugu bi etxebizitza, eta etxebizitza bakoitzak ditu 7 pertsonentzako logelak, nolabait. Bai, konektatuta daude, baina independenteak dira. Etxez gain, eguneko zentroa ere badu, ezta? Bai, hori da. Bai, dago zentro bat auzoan bertan, 100 metro ingurura, eta bai, hori da. Ze ekintza egiten duzu bertan? Suposatzen dut, etxe bizitzak kontu bat direla, eta eguneko zentroa aldiz bestelako lotuta dauden arren, bi kontu desberdin direla, ez? Bai, hori da. Azken batean etxe bizitza da beraien etxea, ez? Beraiek hor biziko dira, hor egiten dute lo, afaldu eta bar. Eta gero, eguneko zentroa bideratuta dago gehiago, trebetasunak, aitxigaliko ekintzak eta bar egitera. Bai. Esan duzu, 7 etxe bizitza daudela, zenbat pertsona daude momentu honetan hemen, Gautenako hemen bertan? Hori, 2 etxe bizitza dira, eta orain bertan 13 plaza bete ditugu. Guztira 14 plaza dituen espazioak dira, baina momentuz 13 pertsona daude bertan bizitzen. Esan dugu Aintzane, zu Gautenako hezitzaile, zer da zehazki hemen egiten duzuna? Zein da zuen rola? Gure rola da nolabait bideratzailea, ez? Gure lana da azkenean, pertsona talde baten laguntzak ematea, beraien egunerokotasuna ahalik eta onena izan dadin, eta beraien bizitza kalitatea hobetu dadin esku hartzen dugu. Bai, hori da. Eta hau da autismoa duten pertsonentzat Gipuzkoan dagoen etxe bakarra? Ez. Egia da, etxe bizitza desberdinak daude eta gehienak daude lokalizatuak Donosti inguruan. Orduan zentzu hortan bai ikusten zen behar bat, ez, Urola Bailaran edo Gipuzkoan zabaltzeko, eta hori, bai, utxune hori bete dugu, bai, zerbitzu berri honekin. Maria, zu Igorren arreba zara, Askoitiarra, eta Igor lehen Donostin bizi zen, ez da? Konta iguzu pixka bat. Igor egontzan aziran Txarako etxe bizitzan, gero Urnietara pasau zen, eta gero azken urtik eman ditu Berilloko etxean. Donosti aldin danak. Eta noiz erabaki zenuten hemen Azpeitiako etxe berrira etortza, edo nola iritsi zitzaizuen proposamena? Beti Aintzane izan duen bezala, utxune da zegoen, ez, eta Gautenako esate zeben, hemen ingurun iriki bertzala, eta beti pentsa izan da, Igor hemen irikitze zanin, berturatzi etxea, ez da. Eta aldea somatuko zenuten? Ondixe, bai. Konta iguzu mesedez. Igor azte ukaraten etxeatortzea. Bai, Barko. Konta iguzu mesedez, nolakoak diren etxe horiek, nola dauden egituratuta, ze itxura duten, ze berezitasun dituzten etxe horiek, eta zergatik edo nola dauden egokituta autismoa duten pertsonentzat? Dira, ez dira etxe estralurtarrak, esan nahi dut. Gure etxeak, bezalako etxeak dira, bakarrikan direla handiak, etxe bakoitzan daude 7 logela, individualak, pertsona bakoitzak bere espazioa izan dezan,
eta bere intimitatea, noski. Eta gero, hori, fizikoki arkitekturari dagokionez egokituta daude, behar fizikoak eta bar, baldin badaude, egokitu daitezen gurpildun, aulkiak eta bar direla medio. Eta bestalde, autismoaren ezaugarri bat bada, egitura bat behar dutela pertsona hauek, orduan horri dagokionez, guk hezitzaile bezala erantzun bat eman behar diogu, eta erabiltzen ditugu piktogramak eta bestelako estruktura bat dago etxean, bai. Beraiek ondo orientatu daitezen eta beraien autonomia sustatu dezagun. Maria, kontatzen ari ginen, Igorrek eta zuek ere aldea sumatu duzuela, hemen askoitik azpeitira askoz gertuago dagoelako. Ze aukera eskaintzen ditu horrelako etxe bizitza batek zure ustez? Igorri eta baita zuei ere noski? Igorrek azken finean, egokitute dago dana bere beharrei ez, eta hezitzaile profesionalei ditu ez, guri etxin gauza asko zaio egite zaizku. Eta gero guri familikui, gertutasun horrek emateiguna da, leheno asteukararo jute ginen bere bile, Donostira, gezurre emateu, baina bi aldizkunan etorri segitu astero, eta baita, mango igu astin zierre, ekinea arratzalden baten edo gelditzeko aukera hori ere izango dugu. Leno zaio zan, ze nire anaizarra hauek lan atxeu, nik ebai, orduan zaio zan. Konbibentzia hori errestu. Bai, hori da. Aintzane, zuretako zer moduz joan da hilabete esan du kainako 21 batean ireki zela, zer moduzko prozesua izaten ari da? Egia esan, erronka handia zan hasieratik ez zerbitzu berria da, zerotik, jila eta danagu jarrin berri zan den, ikusteko eta ulertzeko, puntutaino dan berria zerbitzua. Eta basan erronka bat, baina egia da, gure zerbitzua erabiltzen duten pertsonek, asko errestu digutela prozesu guztia. Oso ondo egokitzen ari dira, bai profesionalei eta bai euren artean ere, eta aldeak berriak dira, asko elkarren gandik, elkarret ez zuten ezagutzen, eta gauzak asko errestu dizkigute. Bai. Eta era berean, Maria, zuentzat, orain hilabete ireki dela esan dugu, zer moduz joan da hasiera hori, Igorren hasiera eta... Bildur ginen, pixket, ze Igorri aldaketak kosta ite zaizko, baina bize da oso gustua ikuste dela, pospozik ikuste dugu, eta gure bai. Esan dugu Gorka, Iker eta Sebas erabiltzaileak ere hemen ditugula gurekin, eta aurrez, elkarrizketaren aurretik kontatu digute oso pozik daudela, azkar ohitu direla etxe bizitza berri hauetara, euren egunerokotasuna ere kontatu digute, jeiki, paseatu, naturarekin harremana izaten dutela, telebista ere ikusten duten, oski, guztiok bezala, eta oso pozik, euren artean giro ederra dagoela, ondo jende berria izan arren harremana oso ona dela eta oso pozik daudela, ez da Aintzane? Bai, hori da, nik uste baietz, eta beraiek oso ondo kontatzen dute gaina eta gai dira hori espresatzeko. Eta bai, zalantzari gabe nik uste oso ondo daudela. Herria ere egia esan, herriak ere erantzun oso eman du. Bai, eta ikusten herri txikiagoa dela, ez gu Donostialetik gatozen nontzat badago aldaketa bat zentzu horretan eta badago espiritu kooperatibo hori nolabait izan edo famili, ez? Herri txikiko giro hori eta orduan, bai azpeitiri dagokionez esan beharra daukat, ez? Egon dela erantzun ona eta gu oso pozik gaude eta beraiek gehiago noski. Kontatu digute pixka bat, baina konta iguzuzuk, egunerokotasunan nola da? Iratzartzen direnetik oheratu arte, ekintzak daude artean noski, baina... Bai, guretzako garrantzitsua zen ikusita zerbitzua zerotik abiatzen zela, nolabait eskakizun maila pixka bat ez egokitzea pertsona hoi. Ze azkenean sartzea zerbitzu berri batean eta ekintzak bata bestearen atzetik jartzea, ez, beraientzat agian frustrazioa eragin zitekeen egoera horrek, ez? Orduan, gu saiatu gara pixka bat, hasierako hilabete hau izan zedila elkar ezagutzeko periodo bat, nolabait, ez? Eta orduan, lasai hartzen ari gara egia esan, esnatu, gozaldu, paseotxo bat ematen dugu, eta batez ere helburua da inguruak ezagutzea beraiek, ez? Eta guk ere bai elkar, beraiek ezagutzea, zein diren beraien interesak, ez? Nola funtzionatu dezakegun elkarrekin, nolako harremana eraiki, bai hezitzaileok pertsonekin eta alderantziz, eta pixkat hori.
Ez dugu esan, baina Urola Erdiko lehen zentroa dau, baina ona etortzen diren eta autismoa duten pertsonak ez dute zertan Urola Erdikoak izan derrigorrez. Ez, noski. Hor azkenan kontutan hartzen dira alderdi ezberdinak, ez? Bai, pertsonen jatorria, hau da, Igorren kasuan bezala, eskoitiarra izanik zalantzari gabe, ez? Zegoen hor, pertsona hori fitxatu, ez? Nola bai? Baina, gero beste aldagai batzuk ere badaude medio, familiko egoerak, egoera delikatuak baldin badute artean, eta, bestelako kontuak ere hartzen dira, bestelako faktoreak ere kontutan hartzen dira. Asko da noski, beraientzat egia da, familiarentzat bezala, ez, arnaskune badela, beraiek hemen bizitzea, beraien espazioan daudelako, eta beraiek ulertzen dute, eta jendea ezagutzen dute. Gu Igorrekin irtetzen garenean paseora adibidez, jendea gelditzen zaigu Igor agurtzera, eta orduan hori Igorrentzat oso aberasgarria da. Baina, ez da hori bakarrik, ez da aldagai bakarra kontutan hartzen dena. Maria, aipatu diguzu, hasiera pixka bat, beldurrez edo ez zekizutela zer gertatuko zen, baina ohitzaren prozesu hori ondo joan da, orokorran? Bai, denbora gutxi da, eta gaina ez da oporretan dago, ez du funtzionamentu guztixe ematen, ez, baina gu pozik ikuste dugu, orduan, etortza azte bukaratan, gaur etorrikoa gurekin, eta pozik ikuste dugu, eta gu horrekin Hori da, suposatzen dut bera pozik ikustea postuko zaitu. Bai. Guretzat hori lasai gaude, ez? Jakin da ondo zaituta daola, eta behar pozik egon da, pentsatzen denunan aldin asko zobeto junda. Bai. Gutxi gora bera intzane zea dinetako jendea etortzen da, edo... Gautenako hezkuntza zerbitzua dago horreikusita 21 urteko arteko adinera. Eta gero 21 urtetik aurrera sartu daitezke helduen zerbitzu batean, bai eguneko zentroan edo etxe bizitzan kasu honetan. Gero beti kontutan hartzen dira pertsona bakoitzan ezaugarriak eta pertsona eta familia bakoitzaren beharrak noski. Baina pixkat kriterioa hori da irizpidea. Gorka, ez dugu kontatu, baina etxe bizitza hauek edo gu gauden gela honek oraindik berri usaina du. Hemen komentatu dugu Laurok, Iker Sebas Aintzanek eta Mariak, zerbaitik berri usain hori dueneko ilusioa sartu zaigu guri ere, eta gu orain gauden gelan etxe bizitzen inguruan ari gara, baina horretaz gain, sukaldea informatika gela denetik dago, ezta? Bai, egia esan, espazioa da zoragarria, daude bigela eskulanak egiteko edo bestelako ekintzak antolatzeko, informatika gela, esan dezun bezala, egongela pare bat egongela handi, sukaldeak, bai. Batez ere hori komentatzen izuna, ez, trebetasun sozialak lantzeko, komunikazio trebetasunak, hori aixialdiko dozen ekintza eskulanak, motrizidadea landu, badaude hor behar batzuk, ez, eta solako lanketak egiteko dago pixka bat, bai, pentsatua. Ikusi dituzue eskulan gelak eta... Ez dugu aukerarik izan, baina seguru nago elkarrezketa amaitzean hemendik bueltatxo bat egingo gaiazte egit. Ara, badirudi komunikazioarekin arazoak ditugula... Eta esan behar nizun nahi zane. Bai, orain entzute zaituzteko, orain bai. Ez dakit, orain bai. Koronavirusaren kontuak, aurten ireki da, eragingo zuen oski, ez da? Bai, zalantzari gabe, eragindu asko. Pertsona hauek egon dira, batez ere hartu ditugu neurri batzuk gautenatik, ez? Lehen mailan egonda, lehen lerroan egonda pertsonaren osasuna zaintzea, eta hori horrela izanik, egon dira, kasi 3 hilabete etxetik irten gabe, denok baino gehiago, eta gure aldetik bintzat miresgarria nola egokitu diren, eta ze ondo joan den prozesu guztia. Baina, gero denboran zehar ez urtebetek pixatu du eta ikusten genuen bazegoela ja beharra ertetzeko kalera ekintzekein hasteko eta hori guztia, bai. Oroar, Maria eta Aintzane gizartean autismoa duten pertsonen ikuspegi aldatzeko lan asko egin behar dela ikusten duzu, ala egoera hobetzen ari da? Hobetzen ari da, ni baitzuzet. Lehen ondala urte pilo batetik hobetzen ari da. Beti dago zerbaititiko, ez? Ni baitzuzet. Aintzane? Bai, nik uste autismoaren inguruan badagoela oraindik desinformazio asko gizartean, bai. Eta gure lana ere hori da hain zuzen, ez? Sentsibilitzatzea gizartea eta pixkat kontzientziatzea gai honi dagokionez. Bai, guk hemen adibidez askoiti, baiaran askoiti aspekti marea urdinakin, nik uste hor lan potente bat egin dela baita, ez? Eta gu baiaran babes hori
ikusi dugu eta jentien sensibilizazio bat ikusi dugu. Bai. Ba, Aintzane Diaz, Maria Esteban, Iker eta Sebas, mila esker gaur zuen etxeko ateak ireki, eta barruraino sartzen utzi eta eskerrik asko autismoa duten pertsonei eskainitako aukera hau gertutik azaltzeagatik. Beste bat arte. Eskerrik asko zuei. Irati, eskerrik asko zuri ere. Ea hurrengoan konexio hobexiago izaten dugun. Ea ba, ikusiko dugu.